Ez hasi, Bakizue bidaia luzea dela. Jolin, aspertuta nago. Horren aspertuta bazabete, hasi pentsatzen iristeaz ze kontatuko jozuen Maiteri. Bakizue, aspaldi entzeate behakineon, eta hura kontua jakin nahian egoa. Bani kontatuko jo, iristen nahi dala eta ez daukadala bate gogorik ikastolan hasteko. Ez dut oporrak bukatzerik nahi. Bani, zurean aurten nire izango da, eta oso txintxoa da. Bani kontatuko jo, festetan oso ondo pasa degula, eta parranda inezula ze. Konturatu nintzen naiz etortzenen ama. Ai, zure bai, olako kiten etzaio aztu dezoni. Eso, sariñontak. Bueno, utzi kontu hien, eta saiatu lo pixkatiten, nola bidaia motxa bango zaizue. Ama, zenbat falta da, gozea daukat. Berriro, 5 minutu pasaiata, beste 3 ordu falta zaizkigu guandik? Ai, ama, esate duani, bidaia hauek ezin diela umekini. Bai, baina bakizu Maite ilusio eite jo umek dela bisitan jutea. Ara, aiatu gala Mateu, hemen jetxi behar dugu, Bai, hartu gauzak eta guazen. Mazal garaia, por fin! Nik uste guain aurreak hartu behar deula eta gero eskubiaka. Segur bat zaude? Guain goz uste dugu guazela. Usteak erdi uste. Ez dakila ondo guazen, uste nastu naizela. Aiatuko tegea? Txen guazen pixkat aurreago. Zer, nokuko gea? Ba ez dut bidea aurkitzen orduan, horko emakume horrei galetuko jot. Aizu, barkatu, es la prisión de Femes? Bonjour, madame, je ne comprends rien. Qu'est-ce que vous dites? La prisión de Femes. Euskalo. Ah, la prison. D'accord. Vous prenez tout droit 500 mètres, todo recto. Après, vous prenez à gauche izquierda. Envers, vous prenez à la derecha et arriba. Et vous demandez pregunta. D'accord? Está bien, madame? Ez diut, ez zer ulertu, baina bueno, intentzio jarri gu, gabatxo izateko. Momentuz, guazen todo recto eta gerokoak. Ui, aizu, uste diritxe gala, beda, zentre penitentiare. Bai. Ui, da, bai, guazen. Hauxe da, azkenez, aiatu behar. Aber, mira, guazen txeko horta. Guazen, ekarritzen gauzak ateako iteo, eta aber nola sartuko iteo betxetu behar den. Aber, gaurko funtzionari aurrekoa baino, jatorragoa da, aurrekoa izan, Aber. Faja gatzi behar aldezo. Ba, estela. Hemen esto amateko. Hala. Aber, umek, hasi. Hemen bildu. Arrain fiskat. Patxitxi batzuk. Hala. Hasi poltxata mintzen. Sartu zu, arrain fiskat. Ulero berriak ditut eta ez dut ez sartuko.
zer pasako? Estela fajarri, ama bezala. Ja, ja, ja. Ara? Gaizki, ekarri jau potxak, ez di erikitzen. Hau marka, behorta sartu beharko jau, potxa gabe. Amona garrai, Ni, da jaztuko piskat. Sardinak be bai, hartu, Umeek, zuek sardinek sartu, Ez. Bueno, ondo, baita ez den notatzen, Hala. Ok, hemen utziko jo. Hala, goazen bat. Ara? Ai, harritzekoa. Oina, Amona, iko behar. Amona, seguru titizorroak direla pitatzen denak. Hora, arrazoi izango zu gaina, titizorrok izango jazkene. Kenit beharko, Hala. Oain bai. Soinuak esnatu gaitu. Txau, gaizki. Goizeko bostak iratzar gaiu, soinuak esnatu gaitu. Garai horretan 7 orduko bidaiak nahiko meritu. Denbora luze zer nola zeba, maitentzat galderak bildu. Tartean ere izaten dira, mina aspermenda istripu, baina bihotzak berriro ere bueltan eramaten gaitu. Etenik ez dun bidaia bata, dispertsioan epaia. Presota euren gertuko entzat, kondena bide garaia. Zer esana eman duenaren, konpondu gabeko gaia. Naiz da urrundu nagusitu da, maite ikusteko naia. Bilakatuaz errepidea, maitasunaren bidaia. Honek bai jan ekarritako guztia. Hombre, ez da harritzekoa, ze jateoteu gaxo horrekor, ikusi ez du nola zeon. Ai, ama. Ba, nahi gehiok ezkatzen hau, esan ditenen okonomaton ez daudela konpresak. Ez dit nahi esan nola moldatzean. Ba, negi galdetuit, ea ostrak erortzen hasi diren. Nola ba, oraindik udara da eta.
Hala, guazen. Sentaos. Txantonuak. Urte desente pasatu dira, iesean joan zela. Urte ugari Frantzialdean, eso eduki dutela. Ondo. Nogeita bian, kondena amaitzen dela. Erakuzaigun maiterin, egin zain gaudela. Atzera kontua hasi, hemen gubera bezala. Familikide eta ikurra, naizta ez edukitzen dugu burun, hainbeste urte pasa ondoren, etxean daukago zeitu. Ta azkenean egon gaitezke, berarekin hainbeste ea hurrengo txekor janean, inor faltatzen ezaigun. Txalabero bat! Eskerrik asko.